Bai. Bueno, lasai, guantxe danak presentatuko zaituztet eta. A ber, ia ba. Bueno, oen kontuatu zeate, zergatik gauden hain gazte normalen, kanpo niten du notzakin oso ondo konservatzen geha danok. Eta Gotzon Garmendia daukau, hango muturren. Urte asko damazki baitare, bueno, ba, memoria historikoaren herri ekimenetan. Eta dabil Nafarroako zean funtsan, ez? Memoria historikoaren funtsan dabil lanean. Eta aparte baitare Donostiko memoriaren mai sektorialean edo esango ginuke. Gaizki esan, baina lehenuaz, lehenore gaizki esan dut, barkatu. Ibai Muñoz guren, Lobak elkartekoa, Gernikatik zatoz. Nei interesatzen zait asko, ez dakit bestei, baina hirugarren belaunaldiaren kontzeptua oso interesante dalako niretzako, eta uste memoria historikoan interesatuta gauden lanontzako, eta pixka bat zuen esperientzia edo azaltzeko. Eta Julia Monge, ezeakoa, bueno, nik monge, esaten dut. Monge, zea, datorrela intxortau 1917-tik, Arrasatetik, eta beharak ere urte asko damazki, memoria berreskuratzeko herriek hemenetan, eta urteak damazki, proiektzio, aurrera begirako proiektzio oso interesantea, eta oso garrantzitsua daukan, hildo bat lantzen dana, gerra edo eta ondorengo diktaduraren, ba, bueno, emakumeen aurkako jazarpena orain artean historikoki ba, ez dana gehiegi landu ba, horretan, ez da? Eta, bueno, aurkezpenak eginda, eta leno bota dugun, digun Fernando bota dizuen galdera erantzute aldea, ba, pixka batez, zatezun, a ber, noraino heltzen dan odolaren mintzoa, edo, bueno, eskestak mintzoa dan, edo, ez? Nola ikusten dezuen aurrekoen jarduna eta berreskuratu beharra, ez? Uztakit ondo esplikatu dudan. Eta, bueno, labur-labur hori pixka bat bakoitza zeuen ikuspegitik, eta gero jarriko gara pixka bat aldez aurretik pixka bat itzeginda daukagunaz itzegiteko, ez da? Bueno, ba, galdera hori horri erantzuteko, neu prinzipio solan baietze borobildu bat emango nauke, ez? Egia geokaskotan esaten dugunien egiaren bila gabiltzela eta, bueno, ba, hori da egia, ez? Eta nik uste dut askotan geure artien berbain jugu eta gaur bertan gentozen Juan Ramon eta Bixio Kotxien gauza bate komentetan, nik uste dut familia askotan hori pasau dala, ez? Osa, bi aldetatik egon dala, eta momentu baten, bueno, ba, motibo desberdinekin be. Batzuk behartuta egon dielako, beste batzuk euren asmo esalako, baina momentu baten nik uste dut hori ez dala izan bier gure motzila, gure aitxonak, edo gure amona, edo gure birraitxonak, egin zauena, ba, bueno, ba, berie da eta puntu. Beste gauza bada, ba, bueno, ba, gaur egunien, ez zeuke beste motivazioa edo beste ideia batzuk edaukatzula, baina komentaukot bakarrik adibide moduen, ontxe bertan komentau dugula, aurreko unien, gure dokumental bate ikusterakuen, Andra batek eskatu zauela, bere tia agertzen dalako, bere tia fusilatua izan zen, etia horren senarra be fusilatua izan zen, Angiozarren, Angiozarreko ezien, eta berriz emakume fusilatu horren anaie, ba, reketie fansala, bueno, ba, hoxe, familia berien, ba, hoxe, pasauzela, orduan nik uste dut hori oso normal izan dela, ez? Bentsate ez bakarrik Euskal Herrian, baizik eta leku guztixetan, orduan, ba, bueno, neuke, baietz izango neuke. Bai, bueno, ez egitxo nino galdera ondo ulertu badot, baina, bueno, apurrete, ez, hemen dano, dekogu familia danatan daue, ba, historiaren motxilia, ez, eta Gernikarro, ba, badeko gure motxila bebai, ez, izen ginen, bueno, galtzaiek izen ginen, zapalduak, eta lan dabe motxila pisutxu bat darago, ez, Gernika bere simbologia ez eta, bueno, ba, memoriak lagundu behar dozku bebai, ba, pisu hori harintzen, ez, eta gu, ba, zaiatzen gara gure lanagaz,
hori, historiaren motxila hori ba pisu ekentzen. Ez errepik etzerren eta pixka bat esan diren eta egin diren azalpenak osatzearen, ez? Arazoa da, iraganaren ezagutza ez dela fetitxe bihurtu behar. Eta tendentzia hori egon badago eta arrisku hori ere badago eta zenbaitzuk arrisku horretan eroriak gaude dira. Ezagutza eta gure iragana, naiz familiarra edo soziala edo politikoa izan, horre balio behar digu gaurkoa, egungo egoera ulertzeko eta noski hori operatibo bihurtuz aldatzeko. Baldin eta guk proiektu desberdin baten bat egon beharko lukeela pentsatzen badugu. Orduan, iragana ezagutzea, egia ezagutzea bai, baina ez fetitxe moduan, baizik eta tresna moduan. Orain ulertzeko eta etorkizuna dibegira aldatu beharrekoak aldatzeko. Bueno, pixka bat esan dugu hasieran, ez? Zuek zatoztela batzuk behintzat bi muturretan zaudetenak, batez ere ja urte asko daramatza zuela memoria historikoaren langintza hontan, igual geroago etorri zehazu, baino gustatuko litzaidake zerk ekarri zaituen horretara langintza, ez dakit langintza deitu daiteken edo, kezka horretara zerk ekarri zintuzten pertsonalki, ez? Bueno, ba, neu oso arraro baten, modu baten hasi nintzen, zen hasi nintzen korrezio bat itzen. Esan behar dut, nik uste dute, justua dala, ez? Esatie neu ailegatu nintzenien, neu hasi nintzen 2005 edo, Juan Ramon liburu bat idazten zebilen, komentau zostan aberre pixkat laguntza emoteko, korrezio batzuk itxeko, eta holan Celestino Uriarten liburua idazten zebilen, eta holan hasi nintzen. Baina esan behar dut, nahiko errez eukin nahuela, asteko zen Arrasaten lehen Emiliok momentu baten komentau dau Nafarroan 86an egin zuten liburuaren pixkate balioa zaukana zan 86an egitie askoz jende gehiago zauelako askoz lekuko gehiago zeudelako Arrasaten be 86an argitaratu zuten liburu bat, nun ja testigantzak jasotzen dituzte, eta orduan, ba, bueno, ba, suerte hori eukizuten, ez? Eta auki genun, bestiok hori ja landuta egoteko, eta neu ailegau nintzenien ibilbide potente bat zaukaten egin ja. Orduan, hoxe, justo Debagoieneko talde desberdin batzuk zeuden memoria historikoa lantzen, eta urte horretan be, 2005 danok bat itzen dute, eta intxorta 1900 da 1937 kultura elkartie sortzen da. Neuk uste dute, kao, neu, ja, mugimendu feministatik entorrenien, bere ala emakumien asuntotaz bai arduratuta nengoen beste alde batetik, baina, bueno, azkenien berdin da, ez? Eta ja 2006an omenaldi potente bat egin genuen Arrasaten alargun mordo bat zeuden, gaur egunien alargun horrek isa bedanak hilda daz, eta ja omenaldi horretan historiak izildu ditun hainbat emakumei aipamen berezi bat egin genien, ez bakarrik hor zeuden desagertuen alarguna, fusilatuen alargunak, baina pixkate eurei be aipamen berezi bat egin genion. Orduan, bueno, ba, holan puntualki izango nauke, eremu honetan gaur egunien lan, nik uste dut lan mordo bat egin dugula, oso gustora gabiltz,
Eta beste gauzan artien, adibidez 2010-en oso argitaletxe txiki bat sortu genuen, gure pixkate memoria historika honen lotuta zeuden gure liburuak ateatzeko, zen argitaletxe normalekin nahiko bagenuzkan arazoik, zen argitaletxe normal batek nahi dauena da irabaztie, geuk genuen nahi irabaztie, orduan zen genuen, bueno, ba, geurie sortuko dugu, gaur egunien 15 liburu argitaratu ditugu eta 5 ikusentzunezkoa. 2010-en be Elgetako udalarekin batera interpretazio zentroa martxan jarri genuen eta lubakien ibilbidea. 2012-en bagenukan ja buruan zelan lehen esan duten moduen Arrasaten bastante testigantzak, datuek eta nahiko jasota zeudenez, pentsau genuen emakume ikuspegitik dokumental bat eitie. 17 Andrek testigantza eman zuten, gidoi batekin, hori nahiko potente izan zen, oso importantie. Eta hortik aurrera, liburu espezifiko batzuk argitaratu ditugu, eta momentu hontan proiektu berri batekin gabiltz, zen aurten Elgetan omenaldi berezi bat egin genuen, eremu desberdinetan ibilitako 40 emakume bildu genitun, eta oso omenaldi politxe izan zen, baina ja kriston lana genukan egin ja, eta testigantza jasota, argazki pixkatu lan profesionalak atarata, eta datorren urterako inaugurazioa egingo dugu, gero laguntzen asuntuetaz eta komentauko zelan egin dugu, eta momentuz, bueno, hoxe, zako, importantien. Bueno, nire loturi memoria historikoagaz, bikoitza da, batetik familikoa, Gernika argitzen moduen, ukidoguz familien zuzenien bombardaketie bizi ebena, nire kasuen amuma itzen zen bombardaketako lekuko bat, eta orduen txikitzetik ez, etxien beti bombardeoko eta gerra garaiko historiek entzu izen duguz, eta horre asko marketan dutzu ez, eta bestetik, Astrako parte, kide naz, ez, eta, ez dakizu natxa, Astra da Gernikako arma fabrika historiko bat, 2005 urtien okupatu zena, orduen nik sozelan dinot, okupazio horrek Gernikeko belaunaldi oso bat jartzen dugu herriko historizegaz kontaktuen, ez? 100 urteko eraikin bat, arma fabrika izenekoa, bombardaketan zutunik geratzen dana, eta gazte horrek sozelan ez bere itzen dabie Gernikeko historiaren parte hori, ez? Oso simbolikoa da eraikine bera, eraikinen ondoan bunker bat zutunik mantentzie lortu zan, Astrako sirena zerra errekupere zan, orduan sozelan gaztien eta Astraran arteko harreman horrek, nik uste, harreman hori baripe, oza, Lobak esan ulertuko. Lobak berandu hau sortzen da, baina nik uste sozelan kontestu horretan sortzen dela, orduan lotura bisek horrek izango ziren. Amagoia, badakizu, moztu, neri moztu, moztu beharrekoa moztu. Astu baino lehen, esan behar dut, Emiliok aipatu du areto honetan egoteak bertzako etxea, bere etxea bezala konsideratzen dula eta bere etxean egotea bezalakoa dela. Bera euskaltzale itxu itako bat izanik, ulergarri da hori berak horrela saltzea. Baina espazio honek, adibidez, niretzako beste esan nahi bat du. Espazio honetan iraitak lan egin zuen. Hemengo langile izan zen. Labor de Hermanos, deitzen zaien gara batean, La Fabrika de los Rojos. Zergatik, frentetik itzuli ziren zenbaitzuk langabezian zeuden, inork ez zuten kontratatu nahi. Baina gara batean, momentu batean, pedido bat edo eskaera bat, bigarrengo mundu guda kontestu hortan, alemanak
eskaera fuerte bat egin zion enpresari eta langile behar zituzten, eta zeintzuk zeuden langabezian? Ba, horriak, esan nahi dut, frentean arituak edo politikoki oso markatuak zirenak. Eta horien artean, ba, nire aita. Ordan, niretzako espazio hau da justu hori, eta gaina da, nire aitaren, eta nire aita bezala, garaiko langile haien borroka eremua, borroka lana, espazioa. Hau da, langile borroka espazioa. Esplotazio espazioa, eta gero gaina, eta gero gainera, Labor de Hermanos jabeak erabaki zutenean, negozio honek ez ziotela gehia horik ematen, edo etzitzaiela interesatzen, eta jubilazio, urrezko jubilazio bat behar zutela, deskapitalizatu zuten enpresa, tresneri guzti atera zuten, eta nire aita bezala, ja adina aurreatutako zenbait gizon emakume geratu ziren langabezian. Eta eraiki zuten beste enpresa bat, hemen Latz izeneko hori kooperatiba bat antolatu zuten. Ba, hori da niretzako espazio honek esaten didana. Resignifikatu egin dugu espazio hau, egia da? Eta egin dugu kultura ekoizpenerako espazio bat. Eta gaina eman diogu izen bat, edo eman zegin zen bat, Martin Dugalde, justu, ba, nire aitaren, nire amaren, nire familiaren laguna zena. Beraz, oroimen historikoak eta oroimen kolektiboa oso garrantzia handia du lotura guzti horiek egiteko, interpretaketak egiteko eta momentu batean resignifikazioak egiteko. Oso importantea da. Bueno, hori esan da, logikoa den bezala, niri oroimen historikorako lotura hori datorkit familiatik. Aitona osaba bat desagertua jarraitzen du, UGT-ko militante izan zena, beste aitona bat Hondarretan egon zen pena de muertekin, hiru urte egin zuen bertan, gero epaia egin ondoren, ba, aske komilertan geratu zen, baino normala den bezala bizitako bizibaldintza haien ostean gaixotasuna eta denbora gutxira hiltzen. Ama, nun dago Xabier, Xabier Lasa, Xabier Lasak nire familia osoa zera bereien testigantzak berak jaso ditu, ama, ba, mehatxatua eta izuna garri zioten arratibil izan zen, ez? Frontean hildako karlista bat bere dolu zera prozesioa egiten ari zitzaiola, eskua esaltzatzearen, bueno, ba, mehatxatu, zauri eta izundu, izuna jarri zioten. Eta eta, ba, Itxakundia batailoiko gudaria izan zen, buruntzan, egin zituen bere proba de fuego ditzen zaio, ba, hortxe, buruntza hortan aritu zen, eta geroztik, noski, ba, bera bezala, beste milaka bezala, kontrolatua, zaindua, jarraitua, eta, bueno, markatua. Kontestu familiar horretan, zer hezkuntza eta zer ikusmolde soziopolitiko izango duzu, ba, garatzen zoazena. Horri lotzen badiozu, gaztaroan, Hernanin ikasten duzula, justu, Hernani, ba, borrokagune oso oso importantea, nik batxilergoa egin nuen garaian, ba, Orbegozo izan zen, ba, Orbegozoko borrokaldira itzela izan zen, eta guk institutotik herrira jisten ginen, ba, Orbegozoko batzarretara, edo batzarretara hurbiltzen alegintzen ginen. Naiz eta gero, noski hori ezinezko izan, ba, Guardia Zibilak bere kuartela, gogoran izango duzutean, kaskuan zegoen kuarteletik, ba, inkursioak egiten zituzten. Operaziones de castigo puro y duro, beste izenik ez du horrek. Eta noski, hortik aurrera, Andoainen ere izan genituen gure borrokaldiak, Silen, gogoratuko duzute, Silengo borrokaldia, oso importante izan zen ura ere, langile zerak bi hilabetetan edo bentsat grebaldi luze batean egon ziren, eta gure eskola, ba, hoxe zen, Silengo batzarretan parte hartu, eta noski, ja, hortik aurrera, edo modu paraleloan, logikoa, pintadak egiten dituzu, pintadaren ondorengo arriskuak eta somatzen dituzu, eta hor, zoaz, pausoak ematen. Eta pauso horiek ematen
zoazen heinean, ba, militatu egiten duzu, eta besta beste militatzen duzu, ba, ba nere kasuan, Herri Batasunean, alkatetzara aurkeztu nintzen Andoainen, eta ilegalizatuk izan ginenean ere, ba, ANV-ko zerrendaburu izan nintzen, eta izan nintzen portada gaina, Berriako portada izan nintzen. Eta haren ordainak oso garesti ordaindu nituen, ze burgesia da, boterea da, eta aparato politikoak ejertzitatu egiten dute bere indar guztiekin. Eta horren karian, ba, lanik gabe geratu nintzen. Zoritxarrez, baino aldi berean, rebotean, ba, bukatu dut Emilio Majulo Gilen zuzendaritzapean, Iruñako Unibertsitate Publikoan, ba fondo horretan lana egiten. Orduan, memoriarekin dudan lotura familiarra, baina ibilbide historiko guzti hortan da, eta momentu honetan, ba zorionez, hortan nabil, 24 ordutan. Hasi zinetenetik, gaur egunera, zer nolako testu ingurutan bizi dezuelan hori, alegia, garai baten, memoria historikoa lantzea, zan lanetik kanpo egiten ziren gauza batzuk, lan batzuk, ez da, militantziatik ere bazuten batzu, kasu batzutan, oraindik ere baduten, noski, baina, bueno, aldatu da legedia bera ere, asko, garai batetik onea, laguntzak ere geroz da gehiago dia ekonomikoa behintzat, ez dakit, nola ikusi zue evoluzionatzen, zuek hasi zinetenetik, gaur egun arte, ba, bueno, jardun hori, ez da? Memoria berreskuratzeko herri ekimenetan jardun hori. Bueno, ba, berriz esangot, gure intxortan edo lehen otubre taldeak izan dakue, neu ez nengoen, baina eske kriston desberdintasuna egonda, ez? Hasieran eureke liburu hau, lehenengoko liburua, oin pentsetan duzu jo, dituz importantidan, ba, momentu horretan fanzien josuten udaletzea, eta etxuten nortu ez ebes, ez? Ez liburu ateatzeko, ez omenaldi bat itxeko, ez zertako, orduan. Neu jasen nintzenetik, gauza batzuk, por supuesto, militantzia, nik uste dute militantziaik momentu hontan, ez dakitze, baina militantziaik ez badau gauza asko gaur egunien etzutela egingo. Baina egizie da, alde batetik instituzio aldetik diru laguntzak da zela, laguntza ekonomikoak, baina neok militantzia puntu hori aldarrikatzen dut, hori garbi dauket, hori diskusio bat izango zen, ez? Dana militantzia, eta ez dakidana da, nun jarri marra hori, ez? Noraino militantzia, noraino diru laguntza, edo ordainduta, bueno, hor. Eta baitxa, batzutan, niretako laguntzaik etxan izan bihar bakarrik materiala, oza, diru aldetik, batzutan, gure lana, osea, gure denborakin, gure lanarekin, gure esfortzuekin gauza bat itzen dugunean, izan liburu bat, izan ikusi entzunezko bat, berdin da, ikerketa bat, oso importantia da, behin egin ezkero horrekin zerrein. Zen batutan ez daukagu kapasitateik, ez? Kanala handi bat eukitzeko edo jendeai edo momentu baten bapentsa hoez, hainbat eskolei zelan ailegatu. Zu badokatzu lan batein ja, zeu pentsetan duzu hori oso importantia dela, zure kabuzin juzu edo diru laguntza txiki batekin, eta hori inda dao, baina gero hori zelan sozialitzatu, zelan zabaldu, zelan, porque hori behin importantia izango zan, orduan, niretako hori militantzia punto bat, baina garbi da, nik uste dute ez memoria historiko arloan, baizik eta hainbat arlotan, herriko taldiek eta herriko eragileek
instituziotik aurrera fandiela, hori nik uste dute hemen behintzat Euskal Herrian oitxuta gazela, ez? Hainbat gauza irten diela, ba, bueno, ba, base de militantzia, eta zure lan beste gauza batzuk izten, gure kasuen adibidez, bueno, ba, nien momentu ontan jubilautan hau, eta garbi dauket, itxene ari naizena, lanien etzala posibil izango, hori garbi dau, garbi dauke zen askotan, ba, bueno, ba, ordu momentu hontan adibidez, datorren urterako proiektu berrixe itzen gabiltz eta 8-9 ordu sartzen ditut normalien, osea, keka hori beste lan batekin imposible, ez? Baina hoize, nik uste dute beti uki behar dugula instituzioak bai eduki behar dutela lan hori, ez? Zelan bideratu diru laguntzak eta zerrein. Baina geu be militantzia puntu hori neuk aldarrikatzen dotela eta geixen bat askatasun geixa hau edukitzeko, ez? Normalien gaur egunien instituzio batek esango balu, bueno, hartuin behar ditugu 15 pertsona hauxe itzeko. Bueno, ba igual 15 pertsona horre gero ez daukate, ez? Ta ke neuk hori, segun ze gogue, segun ze interesak dituzun, ba, agian igual neu gaztetikan beti militatzen ibili nazela, hainbat lekutan, ez? Ba, partido baten, mugimendu feministan, hori ni memoria historikoan, orduan, hain normala dan, niretako, ba, hori militantizatie, baina baitxa, pentsetan dut instituzioek politika integral batzuk egin behar dituztela, eta politika horrek oso finkauta egongo bazien eta oso garbi egongo bazien eta oso arlo desberdinetan josita egongo bazien, agian geuk itzen dugu militantziarekin asko zobeto, ez? Asko zobeto erabiliko zuten, ez? Nietako parte alde hori oso importantia da. Bueno, nik izin dut konparatu lehengoa eta oraingoa, azaldu aldot, ba, gure apurbete lobak ekimena zelan, bai, gure esperientzia ez, ba, bueno, lehen lobak ez da talde bat bez, ez gauz erregistratute elkarte moduen, gara apurbete lehen esan dute moduen, ba, azterran sortzen den energia horren, ba, nik uste dut, adieraz lebat edo izetilez, orduan gara, ba, ez da, ekimena deitzen dut zauguk, dala sozelan, bueno, ba, Gerniken, ba, udaletik kanpo mobitu izen den ba, gazte mugimendu bat, autogestioan alde beti lan egin dauena, instituzioetatik inoiz ez dugu lan laguntza handirik euki, orden sozelan da, bueno, espazio zabal bat, helburuek oso labur finkatuteko usenak, nahi dugulako izetik alik eta zabalena, orden gure funtzionamentu da urtero ba Gernikeko bonbardaketa fetxa hurbildu aurretik, ba holako konpromiso bat dekogu, ba hor sare bat edo dekogu monteta Gernikeko ba disiplina ezberdinetan dauzen gaztiona eta ba urtero esan daigun sozela ba zerotik hasten dugu zela, ez? Azkenien da espazio bat jentiek beren proiektu pertsonalak aurrera ateralizeteko eta gero bat talde bide horretan sortu aldiren sinergiakaz ba, proiektu kolektiboak bebai garatu alizetie. Orden guk bide hori hartu dugu, autogestinoana, edo, bueno, egizea bebai guk lantzen dugu zen ere muek, ba, ez tekila, gastu handirik, ba, dizelako ba, ondoen kontroletan dugu zen teknologiak, ez, teknologia barriz, sare sozialetan mobitzen garazko, ikusentzunezkoa lantzen dugu, eta, bueno, azkenien, gure hobi direlez bebai, ba, bueno, ba, nik uste hori azkenean ba, presupuesto edo diru behar izen handi barik saiatzen gara proiektuek ataraten. Esperientziz, ba, akigulako instituzioekin harremanak guretzako beti gehiago oztopo izen direla, bai, eta hori badin otzut, urtietan horrena konturatute, ba, astrana da beste adibide bat.
Aztra eraikine, espaben Gernikako un gazteek okupatuko, eraikin hori, ba, ez dakit, oin izango zen, beste, edo igual, botata ongo zen, eta txaletak enge ongo ziren. Bardin, Gerniken zutuni dauen bunker bakarra, esan egongo, espazan izango, gaztiek Aztra okupatu bielako, eta eskabadora bat abunkerra botaten joan zen egunean, haren urrien jarri espaziren ipingo. Eta berdin, ba, Aztrako sirenina. Aztrako sirena, esan, gaur egun martxan egongo, hiru gazte espaziren teiatura egongo. Horren, gu filosofi moduen be, deko gu apurret hori, ez da? Bueno, ba, autogestinon bidetik, eta dauden medioakaz, ba, git, ez da ladanetarako konponbide hori, Baina, bueno, apurret, gure filosofi zen, oinarri zen, bai badau, hori. Bueno, a ver... Gauzak batzuk aldatu dira, hobera, beste batzuk mantendu egin dira eta beste batzuk okerrera, ne ustetan. 2005ean, bueno, guri tokatu zitzaigunean, oroimen historikoaren inguruan gogoeta batzuk bultzatzea, eta bilera orokorrak deitu genituenean, nagusiki Andoaingo taldetik, oroituz izeneko taldetik. Hausnarketa horietan agertu zen diagnostikoa eta realitatea zen bat. Talde aniztasuna, beraz, dispersio handia, beraien arteko harremana diplomatikoa edo protokolaria aparte, hau da, ni juten naiz zure ekintzara eta zu etortzen zara nire nik antolatzen ditudan ekintzetara. Hortik aparte, ez zegoen beste inolako hartu eman programatikorik, helburui begira, orduan oso zatikatua, gero inkomunikazio handikoa, eta gero oso desinformatua, esan nahi da, lehen esan dudan ildotik, alde batetik, egia fetitxe bihurtzen da, jakin nahi dugu, eta jakin nahi dugun horren oinarrietako bat edo ardatzetako bat, da mina, jasan dugun mina, dolua. Eta ez dago gaizki, baina nik helen hasieratik azaldu badut, ba nire bizitzan gertatutako zenbait pasarte, borroka pasarte, ekonomikoak, sozialak, politikoak eta bar, esan nahi dut, oroimen historikoa hori dela. Hori, oroimen historikoan hori uztartzen ez badugu, bihurtzen da, egia fetitxe eta gero gaina ardazten da mina edo doluaren gatik. Eta horrekin dizua zinua, nire ustetan hori da. Eta hori, diagnostikoa egin genuenean, hori ere oso garbi azaldu zen. Hitz egiten genuen eskubideak genituela, baina gero eskubide horiek zehazterakoan, ez genekien zehazten benetan bat zertan zetzan, eta bi, zen markotan mugitzen ginen. Orduan, hori gainditzeko, ba, guk hausnarketak kokatu genituen nazioarteko eskubidean. Guretzako markoa hori izan zen. Ze eskubideak, arauak dira, bai, baino atzean filosofia badago, kultura badago, historia badago. Euskal Finean, lege bat ez da hitz joku simple bat, baizik eta horren atzean guzti hori dago. Ikus moldo, sozio politiko bat, etiko bat, hoi guztia dago. Orduan guk marko hori hartu genuen eta hasi ginen marko hori lantzen. Eta aldi berean gure lana importanteena izan zen interpelazioarena. Zergatik interpelazioarena? Ze gure esperientziak erakusten zigun instituzioek eta instituzio horiek gobernatzen zituzten alderdi politikoek ez zitzaiela batere interesatzen gai hau lantzea, gehiago esango dut, interesatzen zitzaiela hori gelditzea, tapatzea, ahaztutzea. Azken finean, alderdi horiek zetozten transizio batetik, zetozten amnistia lege baten onarpenetik, eta onarpen zuzena ez bazen ere, PNV-ren kasu, bai implizitoa eta bai soziala. Azken finean, ez mutu neri inolako piezarik, ze pieza hauekin ni oso ondo nago. Eta gaina, horrela ulertzen dut nik gizartea. Gizartea horrela ulertzen dut. Eta nahi ez piezarik mutu.
Gaurdun, interpelazio lan hoietan, enfrentamento oso gogorra izan zen. 2005-2011 bitartean izan ziren enfrentamentu oso gordinak. Nagusiki instituzioekin. Udaletxe mailan, lokal mailan, diputazio mailan eta gobernu mailan. Eta horretan, bide guzti horretan, joan ginen, ba, koordinazio horretan, joan ginen, gauzak partekatzen eta helburuak amankomun egiten. Eta hola hasi zen, ba, bueno, lau aizetara gogoan, 2005-2011 bitartean. Neri tokatu zitzaidan epe horretan koordinazio lanak egiten. Interpelazio lanak egiteko eta koordinazio maila horiek egiteko erabiltzen genuen tresna izan zen mugimendu asamblearioa. Eta egiten genuen urtez urteko batzarrak egiten genitu. Eta batzar horietara eramaten genituen gure txostenak, ebaluazio txostenak eta abar eta abar. Batzuk ekarri ditut hemen norbaiti interesatuko balitzaio ikustea. Orduan, egoera hortatik abiatu ginen, zatikatuta, deskoordinazio falta, helburu falta, helburu esan nahi dut, marko batean kokaturiko helburu bat falta, eta azken finean estrategia politiko falta. Eta hori, nik usten dut hor pauso batzuk eman genituela, eta gaina partekatu genituen esperientzia guztiak, hemen dauden, gelan dauden zenbait jenduekin, horiek partekatu genituen. Baina momentu bat iritsi zen, mila arrazoien gatik hori zera, erori egintzela. Berriz berpiztu da, Argentinar kereilarekin. Berriz berpiztu da. Baina horrek ere, ezagutu du fase meseta eta kritikoa. Orduan, mugimendu memorialistak, mugimendu sozialak bezala, ba, zera irudi hoien moduan mugitzen gara. Berezkoa dugulako dirudienez, eta hor Carlosek itzaldi batean nuen dela urtebete edo esan zuen moduan, Carlos Ochoa da Aztuekeko kidea da, Naparroko taldekidea. Berezkoa dugu hori, bai, baina hor beste elementu batzuk ere sartzen dira. Eta beste elementuen artean badago, ba, zenbaitzuk edo zenbait taldeok hartzen dugun hegemoniarekiko nolabaiteko helburua. Hegemonikoak izan nahi dugu. Eta gaina izan nahi dugu zentro. Eta gaina izan nahi dugu, busti nahi dugu mugimendua gure ikusmoldeaz ez olako zera maniobralidade margen batean, baizik eta olako maniobralidade minimoan. Eta hortik mugitzen dena eta ezkerra edo eskubira mugitzen balima da kontuz. Eta hor, danak izan ditugu olako akatsak. Orduan, gauza batzuetan hobera egin dugu eta beste batzuetan okerra. Eta finantziazio hori dagokionean. Nik aspaldidanik esaten ari naiz, finantziazioa behar dugula, instituzioei exigitu behar diegula finantziazioa, baina finantziazio hori gestionatzeko eredua aldatu egin behar dela. Zeren eta hemen instituzioek dirua mailgainean jartzen dutenean bi gauza gertatzen dira. Bat, haber nork eramaten duen haundiagoa, eta hor leia batean sartu gaitezke, eta sartzen gara. Eta boletinean agertzen direnean banaketak, hasten gara konparaketak egiten, honi eman dioten beste neri ez dakiz, besteari hau. Eta hor hasten gara eztabaida antzu eta askotan oso kutsakorretan sartzen gara. Eta bigarrengo efektua, eta da, ordaintzen duenak baldintza jartzen ditu. Oso disiplinatua zara zure pentsamoldearekin, jatorrizko pentsamoldearekin, esan nahi dut. Eta autokontrola handia duzu, zure taldean, zure baitan, baina zure taldean, edo azkenean ordaintzen dizunari haren beharretara egokitzen zara. Eta lehen honean, ez dakit atzo edo eran egun Juan Luis Teoriani egin zioten entrevista L'Objetivon. Atzo esan zen. Bilosuz esan zuen, berak ezkatua zegoela bere redaktaroek autozensuratzen ziren ala ez. Hori berak esatea, kontuan izan. Bueno, hori balio du ere
gure lanetarako. Askotan autozensuratu egiten gara. Kontuz, ez dut hau sartuko, ez dut hau esango, ez naiz hemen gehiago edo gutxiago mugituko, ze hemen arazoak izan ditzazket. Orduan, horregatik, dirua eskatu behar da, finanziazioa eskatu behar da, baina hori gestionatzeko eredua aldatu egin behar da. Bestela, zerra mugimendu, lehen aipatu dut, zerra mugimendu horiek baino izango da, azkenean, ba, meseta baino azpitik. Aldaketa horiez gain, gizarte mailan, jende normala, jende normalik balego, percepzioa ere uste zue aldatu ala sensibilizazioa, sensibilidadea gaiarekiko evoluzionatu du, ez dakit ez oneako, ez txarreako, ez aizaziko adjeti batzen. Aldatu da, edo hori nahiko konstantea izan da. Zer norbaitek babestu baditu ekimen memorialistikoak erakunde gehienak behintzat bultzatzen ez dituzten garaian, ba, herria zanez, herritarrak ziren. Ez dakit, esotean ari zabaltzen, ez? Bueno, ba, memoria illa erabat berreskuratu dugu, ez da? Ez dut da hori zabaltzen, eta orduan babesa izan dana, markada luzez ere, esotean baita ere, percepzio erabat subjetiboa da, baina ez dakit konpartitzen duzu. Bai, bai. Bueno, nik uste dut sensibilizazio gehiago, bai dauela, neu pentsetan dut, edo ez dakit jendiek momentu baten, bueno, gure kasuen be, momentu baten neuke 17-18 urte neuzkanien, 20, 22, 25, ez neukan hausia buruen. Gero enteraunaz, nire etxien pasausana, ez dakizer, bakizer, gero hasi nintzen, baina nire ardura etzan ezertako, ez? Memoria historikoa da. Eta orduan ikustu dut sensibilizazioa bai igual geixi hau egongo dala hemen retu edo beti esaten duguna, ez? Zelan ailegau, ez? Jende gazteei, ez? Baina batzutan pentsetan duzu, bai, geuak askotan pentsetan dugu eurek etorri behar di, ez? Ez? Baina igual, buelti eman behar dugu eta pentsa hoin biogu geu fanin behar garela eta zerekin fango gare. Kau, ezin duzu fan edo zein gauzakin. Ikustu dute erakargarri izan behar dela eta zeo zer ez interesgarri ze izan behar dela holan en plan bonito eta bendible baizik eta nondik hasi behar zara, ze momentu baten neure ze espektatiba, ze behar dute, zer nahi duten, hortik, ez? Ez que batxutan oso erreza esaten dugu, jo, ez que ez datoz gure gana. Bueno, ba, igual, ez doaz gure gana ez daukatzulako, ez, interesik, edo beste modu baten egin behar duzulako, orduan, talka bai da, ez, askotan komentau dugu, ba, bueno, ba, alako foruetan beti jende nagusizie dauela, eta gaztiek ez datozela. Baina hoxe, nik uste dute horri bai pentsauin biogula, eh? Zelan egin behar dugun, edo zerekin fanin behar garen euren gana. Agian igual entzun egin behar diegu lehenengo. Zer nahi duzue, edo ze botetan duzuen falta, edo ze ez dakit. Zuke. Bai. Ez. A ber, karo, nik A ber, Gerniken urte asko, Gernika, ba, igual Gernike dalako urte askotan enda lan asko, eta Gerniken eragile askok landu izen dabe, gaize, alorrez berdinetan, guk ikusten genduna zan, utzune bat, zela, gaztiontzako, bombaketako egitarauetan, ez alagon lekurik. Osea, inok espan kontetan gugaz, ba, udaletxeko ekimena dire sota kabaio rei, ba, betiko formato oso zurrunek, eta guk apostuen genuen ba, espazio hori zabaltzera, ez? Bueno, nik uste dut espazio hori ja, bueno, ba, irabazitxe hau, eta gero, ba, askotan da igual formatoa, ez da? Ba, zela nein erakargarri edo badakite esteko balio bardine, baina igual, karo, liburu baten, sakondu aldozu gai baten asko, baina, bueno, askotan ba, igual bideo labur bategaz edo argazkien bitartez, grafitien bitartez, ba, ez oso
mezu ez da inzakona izango, baina bidie da laburrago, ez da, edo errezago, eta, ba, ez dakit, nik erniken bai ikusten dut, interesa badagoela, guk lobaken, badin dut, sare sozialetan eta mobitzen gara, eta bost urte daroguz, eta urtero interes gehiago ikusten dut, esan dutena, eh? Interesa edo atxikimendue izen alda balio gitxia dukoan moduen, ez? Da, bideo bat ikustea edo ekimen baten parte, osea, ez zer gauze puntual hauek dire, baina, bueno, bai ikusten dut interes hori eta parte hartzea detipe esango neke baietz, Gerniken adibidez oin herrian txerki badau, orduen jenti ja parte hartzen dugu antolaketan, osea, nik Gerniken evoluzio hori ikusiot. Nik uste tokerrera egin duela, esango duz zergatik, nire ustetan, eh? Gertakari horien inguruan gogoeta egiten zenean, garai batean, ardatza zen konfrontazio politiko-sozial bat izan zelaren konzientziatik. Gerra, azken finean, konfrontazio soziopolitikoa da. Eta konfrontazio soziopolitikoa guztietan, naiz gerra ereduan izan, naiz beste ereduan izan, mina sortzen da. Baina konfrontazio soziopolitikoaren konsientziatik aztertzen zen gertaera hori. Pero, azken urte hauetan, eta hori areagotu da 2011-tik aurrera, lehenagotik zetorren, kontuz, baina nagusiki areagotu da 2011-tik aurrera, parametroa gerta horiek neurtzeko zen mina. Eta da mina. Zenbat sufritu dugun, zenbat sufritu duten, zenbat sufritu duten guztiak. Orduan, sufrimentuaren elementua erabiltzen da gertaera horiek neurtzeko, interpretatzeko edo gertaera horietara iristeko. Eta kontestu guztietatik isolatzen da. Beraz hori niretzako atzera pausu importantea da. Eta horren atzean badago interes bat. Konfrontazio guztietatik ikuspegi soziopolitikoaz ustutzeko. Badago gizartea ulertzeko modu bat. Eta gizartea ulertzeko modu bat da, ez dago gizarte batean kontraesanik, ez du zertan konfrontaziorik egon behar, mekanismo nahikoak bai daude hori ez gertatzeko. Eta mekanismo horiek onartzen ez dituztenak inadaptatu batzuk dira. Beraz, inadaptatuak diren heinean, aplikatuko dizkiogu, bueno, teknika, psikomedikoak, edo nolak beste moduko batzuk. Diskurso hori erreala da, kontuz. Ez naiz ironia erabiltzen, mezik, eta hori diskurso erreala da. Eta justu nire militantzia urte horietan hori jasan izan behar dugu sektore, gure sektoreak, hori inadaptatuak, ez dakizer, dabakizer, dabar. Orduan, hor atzera egin dugula pentsatzen dut. Eta atzera egiten ari garela pentsatzen dut. Eta horren arteko gakoa, gero gai pendienten inguruan, dago rekonziliazioaren konzeptua. Niretzako hori da, hori, arma ideologiko bat oso erasokorra. Hildo honetatik dijoana. Eta nik ustean dut, guk mugimendu memorialista bezala, eta gizaki bezala, gizaki sozial bezala, hori aztertu beharko genukela eta interpretatu beharko genukela horren atzean zer dagoen. Eta gero, gazten gaia, gai hori, adibidez, Durangoko Martin, ezagutzen duzu, Martin, Durangokoak, Barreño. Barreña. Baina Martin, lemuz Martin. Baina, oida, familia hartuak dira. Ba, haiek Durango torra dira, eta haiek era arazo berdina zuten, da zuten, nola litxi gaitezke guk gazteen gana, eta arek esaten zuen, ba, gujun barko gara, beraiek etortzen ez badira, ez? Haien irteera izan zen formetan, formatoak. Formatoa aldaketan. Eta bere emaitzak eman zituen.
baina horrek ere bere muga badu. Gaztea, sormen handiko aro batean kokaturi dagoen gizaki bada. Sormenari irtenbidea eman bartzaio, baina gau, problematika konkretuak ditu ere. Problematiko sozial, politiko, emozional eta azken finean gizartean bizi da. Problema da nola ustartzen dugun oraingo historikoa egungo beraiek ezagutzen duten egorarekin. Bueno, ba, nik uste dut hausnarketa falta zaigula egitea ez errepikatzaren bermearen ilotik. Garantiaz de no repetición. Azken finean eurek jasaten ari dira guk ezagutu genituen pasarte berberak ez. Hoi zinezkoa da, baina berdinak bai. Eta gizarte struktura berdinak ezagutzen ari dira, eta gizarte struktura hoien kolpeak berdin-berdin jasotzen ari dira. Orduan, ez errepikatzaren bermearen inguruan sortu daiteken gogoetak ahalbideratuko luke, formato aldatzeaz aparte, ahalbideratuko luke nolabait gazteak ikustea oroimen historikoaren errekuperazioa edo oroimen historikoa errekuperatzeko borroka hori bere borroka da, borroka da la ere. Ze, azken finean, jarraipen bat dago hor eta arazo estrukturalak hor dirautela. Zergatik, ba, oazen ikertzea, oazen egia ezagutzea, objektiboa, metodologikoki aplikatua eta bar, eta bar, eta bar, baina bibentzialki norberak bere oroimen kolektibotik, beren oroimen kolektibotik, ze hemen oroimen kolektibo bakarra ez dago, oroimen kolektiboa ditugu, bere oroimen kolektibotik hori dena afrontatu. Eta hori dago, nik uste dut, asignatura pendiente bat horre badugula. Eta hor elkartu gaitezke, ja, atxontze bidean gaudenak, eta Carlosi berriz erreferentzia egingo dio, bere itzaldi harretan esaten zuna, barkatu, bukatuko dut. Igual ha llegado el momento de que nos tengamos que jubilar, zaten zenuen, ez? Eta agian hori da, baina, claro, hauekin lotura egin behar dugu. Gaurko egoera memoria arloan leno Ainhoa galdetze zion Fernandoi, posible ote litzateken herri ekimenik gabe? Bueno, uste dute lehen pixka eta apur bat, bai, neuk ez dut pentsetan, eta gainera, bueno, ez dakitxe, ez detxala posibli izango, igual bai, neuk ez dut ezagutu, zelan, beti ezagutu dute herriko ekimenen bidez egin dala, orduan ez dakit zelan izango zan, herriko ekimen hori gabe, baina ez dut uste, eta gainera, holan izan behar dala, pentsetan dut, ez? Formato, hildo, estruktura desberdinekin, baina holan izan behar dala, adibidez Ibaik komentau dauena, ez? Eureke euren lana, euren ekimenak, euren autogestionatuak egiten dituztela, nik uste dut hori oso importantia dela. Beste gauza bada gero horrek ze eragina auken, ez? Eta instituzioek lehen esan dutena zelan hartzen duten hori, zen politxe izango zan, momentu baten, batzuk eitzen badute, autogestionatue eta instituzioek eukiko balute, estruktura finko bat, politika integral bat, eta esango bazuten, ba beitzu, hause egin dute, eta geuk hartuko du, hori izango zen, fenomeno, nik uste dut gaur egunien hori ez dela egiten, baina herriko ekimenen gabe, ba hoxe, eta horrekin pixkat be lotuta dagoen, ez nik uste dut, hor, belaunaldin asuntotaz berbaitzen dugunien, oin akorda honaz, ez, pentsau dut momentu baten, gaur egune, adibidez, feminismo mugimenduan, oso mugimendu potentie da, oso mugimendu gaztie, eta bai, nik uste dut, ez geu bezalakue, baina bai hartu dutela pixkat
balore batzuk, ez adibidez, geuk memoria historikoan ezaten dugunien emakumeen ekarpenak, emakumeek sormenak, emakumeen agentie bezala jarri behar dugula maiganien, nik uste dut hori lotuta dagoela mugimendu feministan zaiten ari denarekin. Eta hortikan agian igual asko zerrezau izango zan zen, gauzak ez dia izan bier beti berdinak, ez? Momentu baten batzuke amen daz, beste batzuke amen, eta hori pixkat uztartzeko eta hori lotzeko interesgarria izango zan, arlo desberdinetatik ekartzeko eta pixkat beste begirada batekin ikusteko. Orduan, ba hoize, batzutan agian igual ez dugula, eta importantia da hoize, ez? Zerekin lotu, ba bueno, ba hoize, gaur egunien pasetan dana lotzen baduzu, ez? Ez dala kasualitatez, baizik eta estruktura batzuk dauzelako dela, ba agian igual hortik asko zerrezago izango zen. Bueno, jarraituko dugu. Bai, lehengo bueno, galderi gaz pentsetan geratu naz, da bai, bai, egon naz, eberen erri ekimenen. Erri ekimenik gabe ulergarria hotelitzateken erri memoriari gabe, esango ginuke, bai, bai. Zen memoria duela esain beste arte behintzat, ematezun herriaren ardura bakarrezala, galtzailena behintzat, edo kako txarten esango inoke. Gerniken ezagutu dutena etxik, oso, nik uste lan interesantiena herri ekimenak indabela, ez? Bai, egia historikoa jakiterak orduen, eta gaur egun be ikuste dutena holan lan interesantiena edo herri mugimendutik dator, hasi que bai, nik uste dute klabi dara. Nire ustetan klabea da lehen Emilio aipatu ditu hiru ardatz horiek, ez? Aipatu du herri eragileak aipatu ditu, besteak instituzioak eta gero bestea esango nuke komeia artean instituzio zientzia instituzioak, akademiak, unibertsitateak. Hiru ardatz horiek hor daude. Guk ezin dugu bat bera ere alboratu, onartu egin behar dugu hori dagoela eta gaina ona da hor egotea. Problema da, bereien arteko harremana nola lotzen den. Lotzen den modu jerarkiko batean, problema, lotzen den modu konfliktual baina fagozitatzaile moduan, problema, edo lotzen den esatea, ezue, bakoitza bere funtzioa du, errespetatu egingo ditugu bakoitzak dituen funtzioak, eta momentu batean, atalen batek konsideratzen badu, hori ez dela errespetatzen ari, eseriko gara, dagokion espazioan, eta konponduko dugu, eta konpromiso hartzen dugu gaina, konponduko dugula. Eta hola bitatuko genuke azkeneko urteetan izan ditugun, etingabeko konfliktoak hiru atal horietan. Osa, izan dira kontinuak, bai? Orduan nik uste dut klabea hor dagoela, hori lortu behar dugu. Espazioak sortzen ari dira, adibidez Nafarroan badago zera gobernuak osatutako komite edo komision tekniko izeneko bat, non dauden, instituzio zientifikoak esango nuke, instituzioa bera dago, eragile soziala daude, eta bar. Baskun gadetan, gogora institutuak ere hortxe ari da pauso batzuk eman nahiean. Eman ditu batzuk. Baina, bueno, nik observatzaile eta behatzaile bezala esango nuke ez direla nahikoak, eta gaina lehen aipatu duan beraien arteko estruktura hori nolakoa den, esango nituzke, edo botako nituzke nere zera. Baina, bueno, oraingoz ibiltzen ari da, eta ikusiko dugu zer ematen duen hor. Ibili aurretik ezin dugu juzgatu, ez? Baina, berriz diot, hiruen arteko harremanak, jerarkiak kontuz, fagozitatzaileak kontuz. Esan behar du, elkarren arteko errespetuzkoak. Zaila da, baina eske hor dago retoa. Bestela, bueno, ba beste arazo bat, mugimendu sozialaren zago beste arazo bat. Arazoak eta ahaztu gabe, baina bertuteren bat guazen, ateatzea orain arteko bestela negarrez hasiko naiz. Ze bertute nabarmenduko zenizkiokete orain arteko lanari herri ekimenetik, batez ere?
Ba, bueno, hori komentau duguna be, ez? Bertuteko moduan, neuk garbi aipatuko nauke, nik uste dute esaten dugunean egia, justizia, ordaina eta ez errepikatzeko bermieketan, nik uste dute egiaren aldetikan, taldiek, osea, neurria handi baten taldiek egin jutela, osea, talde gabe, ba, esan duguna, 86a, 85en hasi zienek, nik uste dut ez zaukatela ez laguntzaik, ez voluntario dana bolondrosa egin zuten, eta ba, uren kontutikan egin zuten. Geixau, nik uste dut gauza batzuk, oin instituzioek, Jesus, honek adibide bate jarri dau, ez? Gogora, aurreko unien, aurreko hastien, gogora memoriaren plaza karpa undi hori, arrasaten egon zan, eta bueno, geu bertan egon ginen, itzaldi bat emoten, baina oin arte geuk egin juguna, geixau etzaukaten, jarri zuten, hori bai, kriston baliabidekin, osea, pasada, osea, sartzen zara karpara eta gelditzen zara, hola, ostia, hau zer da, ez? Baina bertan kontenidue, eta neu be, ez du nahi kritikatzie, porque, bueno, ibilbide bat egin behar dau, eta bertan gaz, eta ontxe, bueno, ba, pare bat bilera uki dugu, eta hor gaz, ez, haber hori zelan fango dan. Baina hoxe, nik momentu hontan, eta ez da desvalorizazio bat itxeagatik, baina barruen dutenak da geuk egin juguna. Baina, gau, baliabidea, ba, kristona di, ez? Osa, aparatuek eta atak dana, baina, bueno, nik garbi dauket, osa, hori imposibili izango zala, hori demostrauta dau. Eta geixau, momentu baten aurreratu dana eta oin arte egin dana, adibidez, askotan esaten dugunean, testigentzen aldetik, naiz eta oin oso ondo ingo bazuten eskez dau jenderik. Baliabide guztixiek bai gainean ipinezkero, ba, zati bat ez daukaguia. Ez eurek, ez geok, ez inobesek. Hombre, hemen gaude, hori importantea da. Esan nahi dut, hasi ginen geroztik, momentu oso komplikatuak ezagutu ditugu. Nagusiki, interpelazio maila oso neketsua bihurtu delako, edo momentu batzen oso neketsu zelako. Desgaztea handia eragiten zuen, ez bakarri norbanakoengan, baizik eta taldeengan hori desgaztea handia zen. Baina adibide bajarriko dizut. 2011an Arartekoaren gana jo genuen. Interpelatu egin genuen Arartekoa. Garri artean zen Inigo Lamarca. Egin genitun bilera andana. Asko. Eta ez ginen ados jartzen. Ez ginen ados jartzen. Arrazoi askongatik. Luze joko genuke, baina arrazoi askongatik. Baina lortu genuen bentsat bera konpromiso bat hartzea. Bere formatuan, ez gure formatuan, gu planteatzen genion formatuan. Bere formatuan, eta da, konsulta bat egingo dut, komunitate autonomoko udalerri guztiei egingo dut konsulta bat, jakiteko zein den bere ibilbide programatikoa gai hauetan. Bueno, ba, udalerri guztietatik 247 direla, euneko sortziak bakarrik erantzun zuten. Euneko sortziak bakarrik. Hau da, Arartekoak gobernuko organo bat dena, independentea, papapapa, eskatzen du informazioa jakiteko zer egiten ari den udal hori gai horren inguruan eta bakarrik erantzuten dute euneko sortziak. Estadistikak hemen ditu pasaitza faltazen, pantzait pasaitza, baina, bueno, eko balu, oidena zerrendatuta dauka, ze udalerrik eta ze alderdikoak. Gara hartan, Ezkerra Abertzalea ilegalizatua zegoen. Beraz, aukera, ona, izango lukete, beste gainontzekoak,
indarra hondiz azaltzeko gai honekin konpromisoa zaukatela. 108 bakarrik erantzun zuten. Gobernuak, Eusko Jaurlaritzak erantzun zuen, eta Gipuzkoako diputazioak ere bai, gehiagorik ez. 2011, atzo, gaur, instituzio guzti horiek bolkatzen ari dira argentinar kereilarekin. Instituzio guzti horietan ari dira mozioak onartzen egia justizia eta reparazioaren alde. Zer gertatu da 11-16 bitartean? Gauza asko, bat, norbaitek interpretatu duela momentu politiko hori zela egokia horren aldeko apustu egiteko, bat, bi, kontxo, ezke 11-an geunden presio gogorrean, eta argentinar kereilaren daunbadak ja entzuten ziren. Orduan, edo hartzen dugu posizioa, edo argazkitik kanpo geratzen gara, bigarrengo faktorea. Eta hiru, 2011 urrian, erakunde armatuak utzi egiten du. Eta horrek ere eskatzen du, instituzionalki eskatzen du, lehen bailen politika publiko, pakearen aldeko politika publikoak nola ala aktibatzea eta berrasmatzea. Gauza bera gertatu zitzaigun 2005, gauza berbera. 2005 gu jakin gabe zergatik, Ibarretxe ateratzen zaigu un plan de paz y convivencia eta bar, con un arco cronológico del 36 al 70 y casi hasta el 82, baina izango zen 75-76. Ez dugu goratzen, ez genuen ulertzen. Claro, klabe eman ziguten 2007. Bai, 2007 gertatu, bueno, ja agerian jarri zenean azpian zen mugitzen ari diren. Orduan, hemen politika publikoak gai honen inguruan mugitzen dira. Bat, eragile sozialen bultzadanaren gatik, kontestu soziopolitikoen gatik, eta por oportunidad. Ikusiko dugu kereilarekin zer gertatzen den. Orduan, alde hortatik asko hobetu dugu. Nik uste dut asko hobetu dugula. Baina, ezin dugu, faktore guztiek ezin ditugu biztatik galdu. Eta ezin dugu galdu beste elementu bat. Osa guk, eta esan dut barkatu, Hor, tablero horretan jokatu behar dugu. Tablero hori hola da. Eta piezako lamuitzen dira. Orduan guk izan behar gara, hor, tablero horretan, nola lamuitzen diren piezak jakitun izan behar gara, eta horren arabera mugitu. Eta azkenik, bukatzen dut, ezin dugu galdu, nire ustetan, mugimendu sozial bezala, ezin dugu galdu interpelazioaren jarrera. Hau ez da konpontzen kasu motel bosteko ematen diat gaur, kanape batzuk partekatzen dituz zurekin, bihar pretsaurreko bat, eta bar, ez. Memoriago borroka da. Memoria kolektiboa ezin daiteke ulertu konfrontaziorik gabe. Konfrontazioa zibilizatua, paketsua, eta bar, como decías tu, Carlos, la memoria, como decías? Lasaia edo radikala, Berak botatakoa, Los que defendemos la memoria radical, pues, o los que defienden la memoria tranquila, ¿en qué consiste eso? Eta zuk esaten zenuen, yo me posiciono en la memoria radical, Bueno, Bueno, orain artean itzein dezue desente gabezi eta ja batzuk atea die eta pasatuko gea hemendik aurrerakora. Zeuk ere esan dezu, ja urten joanak lekuko zuzenen galera ekarri du, hiltzeko ohitura daukagu jendeak. Eta belaunaldi berrien gana heldu beharrak ere hori ere aipatu dugu, ez? Hor, itzein dezue, zer markatuko zenukete, o ze lehentasuna, osea, oantxe bi hoiez gain zerbait, ja ezin da hartu lekukotzarena, ze lan geratzen zaio nun zentratu, ez? Eredu diferentek daude, ikusten dira gaina. Bai, nun zentratu, uste dute gauza mordo bat, daukagula oraindik itxeko, baina
agian igual pentsetan dugunean egia arlo horretan zein dugun edo ze daukagu itzeko igual errezau da, ez? Ba bueno, bain duguna egin dugu eta hemendik aurrera gelditzen dana ba lehen komentatu duzuena, artxibotas asuntua, ilobia, bueno, hor badaz, ez? Hainbat gauza, baina baina ibilbide bat egin dugu. Nun itzen dugu topo, nun daukagu arresia edo zer pasetan da justiziai buruz itxe egiterakuen, ez? Horre, kao, egiaren hainbat ertz gure eskutan momentu baten berkatu. Egon leizke, ez? Ba, neu, datuak topetako eta baina justizia itxeko geuk ez daukagu inungo posibilitateik, bai daukagu bata pixkat, hoxe, memoria radikala aldarrikatzen badugu, ba, bertan egongo gara, zera, borrokatzen, aldarrikatzen, eta ez, eta eskatzen, eta hainbat politika itxen, eta baina gure eskutan hori ez dau. Ez daukagu posibilitaterik hor bertan gure nik uste dute gure lana dala porque egixe da batzutan noiz mugitzen diez gauzak bekuek elkarrekin eta gogor gazenien hori holanda edo sinarlota ba bueno ba kristone zea kristone borroka dauenien ba lor dezakegu baina hamendik aurrera nik uste dut hor, ez dakit gero hitz egingo dugun egia, justizia eta ordaina labur bai, gero txua utziko dugu. Bai, baina bueno, neuk hor ikusten dut, osea, egiaren aldetik bagabiltzela gauzak itzen gelditzen direla beste gauza batzuk, baina momentu bat, eta ordaina ba soziala ez bada, geuk be, ordaina ezin dugu, horre, arlo horretan ezin dugu ez ebesein, ez? Iba, izuko ainartekoa nola ikusi ezu, osea, beste veteranoen jarduna esango ginukena, esan nahi dute beste taldeek nola jardun izan den, zein izan dien jardun ereduak edo hildoak, eta aurrera begira bazuk, bueno, ze ikustezun. Bai, aurrera begira ikustezun, igual, edo faltan botaten dutuan, izakite, jakintasunetik igual, Claro, gabiz igual elkarte asko memoria lantzen perspektiba oso ezberdinetatik eta orden bakutsa ba beren buruari begitzen dutxo eta ba ez dakit igual faltan egongo san bateragune bat lanetzeko marko bat ez dakit apurret informazio elkar banatu alizeteko azkenien ez dakizu borroka txiki asko eta ba ez dakit ba igual gai batzuetan momentu batzuetan ba batera jotze bat egin alizeteko eta ba, da gure esparru dan arren ba, gazteen gana urbiltzeko nik uste esfortzu handi zegoen bidala, ze, a ber, zuek izango uste zuen nik gaztina zela, bai, hau eta mail urte deko tezu, bai, horren gu geupe, zailtasun edeko guz, gaztien gana bai, etzeko, benetako gaztien gana. Urrengora. Eta, bai, ez dakit hor, ba, zelan urbildu aldan, hombre, oinek, bueno, izen alda, ez, gaur eguneko egoeri ere antza hartzen doa pasadan mende hasikerakoa, elementu batzu badauz, zelan egin erakargarri eta horrek ikusti benetan memoria lantziek ba, gaur egunerako ze balio mon aldotu zen, ze irakaspen eta zer, oza, nondi gato zen, noragoa zen, edo ze mundutan bizi garen ulertzeko. Hori, baina, eta benetan, oza, barneratzea. Dala igual zaiena. Otzoa minutu baten, eh? Eta... Zu komentatzen zen duna, ez, Julia? Asko hitz egiten da, ez? Gaur egun, ba, memoria danok esan dezu, ez? Baina ematen du danok gehala oso memoria zaleak, eta hola. Ez dakit, ez daukatain garbi, kontzeptu gauza berata zaianen, memoria berreskuratzeaz, egia zari ganen, justizia zari ganen, zer da zuentzat? Bueno, minimo batzutan nik uste dut bai, ez? Behintzate egia zer dan eta egia rekuperatzea zer dan, hori ugale asko zerrezago izango zan, ados jartzie,
momentu baten, claro, gaur egun daukagun egiarekin segurazki ez dela inoiz dan izango, baina gaur daukagunarekin justizia hitzeko nik uste dut nahikoa izango zela. Egia badaukagu, biktimak gutxi gora bera, neurria handi baten, zeintzuk izan ziren badakigu, baina garbi dau, biktimarioak inoiz ez diala izan epaituak. Orduan, zelan egin justizia, ba, justiziara goazen nien, hainbat traba ditugu, ez? Hor daukagu amnistia legea, hor daukagu Euskal Plataforman gaude, kereila Argentinakin, eta bakigu, bueno, ba, oso bide luze izan behar dala, agian igual ez du, batzuk esaten dute hortik ez gara ez garela jobier, bueno, adibide batzuk euki ditugu, hainbat Argentinatik hainbat erreguak, hainbat sortuak ailegau dienien, hemen gobernuak bertan bera izten ditxula, naiz eta Amnistia Internazionala onuko errelatoriek, bueno, hainbat aldiz salatu injutela, Espainiako gobernuaren jarrera. Kasualitatez, eta aprobetxaukote esateko, datorren, aste honetan, ostiralien, justo Julia Lanas Zamakolak deklaratxe fango dala, Gernika, zea epaitegien, eta, bueno, bintzat, deitxuta dau, doiala esan dut, baina ez dakigu fango dan, eta 21 Tasio Erkiziak gauza bere ingo dauela Bilbon. Orduan, hoxe esan dutena, ez? Hor daukagu arrezi bat, ezin jugula momentuz bota, eta kriston oztopu edala, edo zen beti izaten dute, bueno, edo krimen horrek preskribitu indiela, gehu pentsetan dugu ezetz, ez dute esplikauko, eta amnistia legearekin gauza bera, orduan justizia hor daukagu, ordaina, nik uste dut ordaina zelan egin ez, gauza bera pasau da, jende mordo bat ez dagoela, eta segun zetako ze ordain mota egon leikela nik uste dute laugarren puntuan izango zala, eta nik uste dut amena aipatu dugula, agian momentu baten ez errepikatzeko bermen bide hortan zeozer jarriko bagenu hori izango zan agian igual gaur egunien egin behar dezakeguna, bestela gaur egunien gauza batzuk oso ez badie simbolikoak edo ez badie ekonomikoik ez dia izango, orduan ze izango diez, sozialak izan behar diez, balorek, modukuek, edo simbolikoki, edo pestela zelan itzen dugu, orduan, bueno, hortzan, hori. Barriro, egia, justizia, bueno, egian, bueno, nik baino txut, Gernikar modure oso garrantzitsu guzti dut, azkenien urte luzez Gerniken pasesanan inguruen guzurre zabaldu bilako, da etzien beti amumari entzunde, hori, bez? Nire amumak eskatzen man guzu bakarra zan, egize jakitzi, ez? Arek ezpan eskatzen ez bengantzarik, ez ezer, arena zan egize jakin eta kulpak aitortzien inguruen. Eta justizi zen eta, ez da, landu izen duguna, nik ez dakit, 80 urte berandu hau eta Argentinati datorrenari justizia deitzu albaiakon. Eolan, harin esan da, baina, bueno, ulertzen dut, bide hori urratu bider dela, aldan puntura arte, ba, igual, bera komentea duen moduen, berriro ez gertatzi eri berme moduen, edo. Nik horren inguruan ez dut teorizatuko, idatzita dago, esan nahi dut hor bai nazio batuetatik eta bai horren inguruan jaidatzita dagoen doktrinari erreferentzia egitea eta punto. Bakarrik, esan nahi dut, hiru edo lau helburu horiek edo hiru ardatz horiek nola gestionatu berriz diot
hiru instituzio, aipatu hiru instituzioen arteko koordinazioa behar berrezkoa dela, behar berrezkoa dela, ondo definitu dela bakoitzaren espazioa zein den, eta bi, hoiek garatzerakoan ezin dela, nire ustetan, ezin dela ikuspegi eta pista bateaz aritu. Aurrena hau, gero hau, gero hau. Zan dut, gauzak egin daitezke hiru karriletan edo lau karriletan, egia da, bata besteak baldintzatu egiten duela, hori oso, oso kontuan hartzekoa da, baina ezin dela modu etapen edo eta pista batean planteatu, eta gero ezin dugula nire ustetan dena txampon batetara jokatu. Momentu batean justizia, nik uste dut, gerrilar argentinei zugarrizko aurrera pena izan dela, kriston erronka eta gaina ondo gestionatuta momentu batean, gauzak ondo egin direla pentsatzen dut, baina hori gure kontrolpetik at dago. Mantendu behar da, tentsio hori, mantendu behar da hildo hori, oain arte moduan, baina beti kontuan izanik hori gure kontrolpetik at dagoela. Eta beste ardatz horiek ezin ditugula alboratu eta are gutxiago beste esku batzuetan utzi. Orduan, doktrinarioki hori idatzita dago, nahiko doktrina eta nahiko literatura bat dago, problema da hori nola gestionatzen dugun. Hor dago arazo eta hor nik zurekin ban nago behar dugula, nik uste dut, itzuli barko ginatekela beste formato batean agian, baino garai batean egiten hasi ginena, batzarrak. Batzarrak. Guen arteko ezagura egiteko, partekatzeko eta jasan ditugun, izan ditugun akatsak berriro ez errepikatzeko mugimendu sozial bezala eta aktibo sozial bezala. Ez dakit hemen inok zer galdetu nahi duen, laizte, ez dakit ordula orden bateo daukagu, eta oain azafataren nahi goet. Galdetu ez, baina aportatu bai. Hemen, ez dakit noraino zareten konstiente oso abiadura desberdinean gabiltzala Euskal Herrian, ba, herrialde batzu edo beste batzutan. Gurean, izan genuen bai, diktadura 40 urtetan, eta beste antzeko batek izan dugu gainean beste 29 urtetan. Ez dakit konturatzen zareten hortaz. Eta jakina gauzak oso desberdinak dira. Eta hemen urtebete eta erdi daramagu aldatuta eta gauzak mugitu dira eta orain hasi dira mugitzen, orain. Eta uda hontan ez neukan denborarik eta astirik joateko toki guztietara, omenaldiak izan direla toki guztietan eta atera ditugulako eta ateratzen ari garelako ezurrak. Eta gertatu da gurean belaunaldi batetik bestera pasatu direla testiguak, bai? Gure aita tamak ziren orain arte ba, konpromisoa zutenak, eta orain bilobak gara, edo bilobak, ba, konpromiso hartu dugunak, eta hori gertatu da Nafarro osoan. Gauzak, Argentinako kereila gora eta bera, bai, hor dago, egia da, baina ezke gu genuen kaido zen monumentua orain ikan, eta Mola eta Sanjurjo hor, premiak ziren larriak, gure etxe hon ondoan genituen, eta ez dakik gure indikan zer egin, eraikin horrekin. Baina, hori gertatu da horren dela hiru aste. Pentsatzen zue, ze desberdintasunean mugitzen garen, ez? Osa, zuena, bere martxa izan du zuenak, eta ongi ez, baina gure da, ezki orain arte, derrepente, talde memorialistikoak, hasi bira, ba, zizak bezala, Nafarro osoan, esan dezala, Carlosek, berak badaki ongi asko, talde memorialistikoen edadura noraino elegatu den orain dela urte terdi, hortiko nera. Beraz, gauza askotan behar bada, bueno, abia puntua ere desberdina dugu, jakina. Gure realitatea ez da izan berdina, ba, Gipuzkoa eta Bizkaikoa bestela zen. Ez da, Arabakoa ere, lehen, Fernandok esaten zuen, 200 piko hildako, gurean 3500,
3500 drama alde guztitatik, bueno, ez hori bakarrik, drama asko ez bakarrik hildakoena. Humilazioak emakumeak eske ez daki, bueno, badakigu, claro, hemen osa ezaguna da ba Saturrarango kartzelarena, jakina, aspaldin daude pelikulak eta bai, eta hori ala izan zen, baina gureak, gure emakume jasan zituzten bortxaketak eta humilazioak, orain ari gara entzuten, orain jendea atrebitzen da hitz egitera, orain arte askok ez ziren atrebitzen, eta orain, derrepente, jendeak nahi du hitz egin, nijoaten ez testigantzen bila eta hitz egiten dute, baina ez dira ausartu, asko, orain arte. Eta hori errealitate bada. Eta badaude herriak, oraindik an beldurraren menpe bizi direnak, Buñuel esanen dizuet, eta orain dela gutxi ikusi nuen, noraino bizi biren beldurraren menpe. Eta hori hor dago. Beraz, sentitzen dut esatea, ba, tamalez guretzako jakina, ba, abiadura desberdinean gabiltzala, aspaldin, eta bueno, orain zorionez, eta bueno, deno gaude, ezin dugula sinistu, ba jode, mola eta Sanjurko atera direla, bere monumentutik, hor zeuden, ohorezko bere monumentuan. Osea, eta mendik 80 kilometrora, beraz, guretzako jakina, ba Argentinako Kereiarako Iruñeko udaletxean badago bulego bat ireki dutela orain, ba, han biktimak joan daitezela, eta esan dezatela zer, eta nola, eta, hori orain arte ez da sinistu ere hori gertazitekenik, bai? Eta gauz asko, ba orintxe bertan ari gara, hori ez zien sinistu orain dikan, ba urte terdi, haizue, hoxe. Apa, bueno, beste gai bat guztiz desberdinera noa. Aipatu duzue gazten arloko aulezi edo distantzi hori dagoela, hurbilketa eta barrez. Orrun, deigarria egin zait, zuetako inork ez duela aipatu hezkuntza esparrua. Hain zuzen, netzat, hor egon da utxune ikaragarria. Eta nik, bueno, era autokritikoan esatu, mundu horretatik natorrelako. Eta iruditzen zait, memoria historikoak inungo lekurik ez izanak, espaldin bada esperientzia oso partikularren bat edo beste kenduta, hori oso elemento garrantzitsua dela hemendik aurrera eta memoriaren transmisioari begira, ez? Orduan, hori gustatuko litzateke aipatzea, eta bestaldetik, beste, bueno, gai bat hor lehen ere Emilio Majuelok aipatu du baita ere, faltan dugula transiziotik honako memoria historikoa eraikitzarena. Orduan, talde memorialista gisa, gustatuko litzateke entzutea, nola uztartzen duzuen memoria historiko urruneko hori, beste hurbileko hori, begirada berdina, metodologia berdinak, bueno, pixkatxo bat, ez dakit gaiz luzegi edien edo, eskerrik asko. Bai. Bueno, neu be hezkuntza mundutik dator, derinu izan nazurtietan, eta alde batetik utxune hori garbi ikusten dut, eta beste kaldetik be, hori nik uste dut indela gutxi azpeitzin egon gine, honetaz komentetan, eta autokritika txiki bat behin behar dugula, ez? Nik uste dut hori derrigorrezkoa da. Baina, claro, kurrikulunak eta hor bastante finkauta daz, eta hori aldatu inbiogu zen beti kurtso batzuetan, akigu nondik hasten dan historia, eta kurtso bukaeran ez daukatzula denboraik amengu espliketako hori igual aldatu inbehar dugula, ez? Eta bigarrena esan duzuna gure aldetik behintzat memoria reziente hori zelan geuke momentu honta, desde luego, oso importanti ikusten dut, aurreko egunien adibidez, memoriaren plazan karpan egon ginen nien, honek Francisco Paco Etxebarriak esaten zauen, ea, 80 urte barru, zein galdetu biogu, oindela gutxi, torturatuak izan di,
errepikatzen gabiltzala agian gauza bera, ez? Momentu hontan esaten dugu lekuko ikeia ez dagoela, baina hemendik 80 urte barru torturatuak izan dienak hilda egongo diez be. Orduan, orain ez badugu itzen noiz eingo dugu. Baina geuk, osea, naiz eta horrekin ados egon, geuk ez daukagu momentu hontan kapasitateik dana itzeko. Eta zuri hor Peraltan eta Lodosan egon garela, emakumeekin da, bai. Hogei urte pasa ditut irakaskuntzan lanean. Amabost urte Axular Lizeoan, Donostiako ikastola konzertatu batean, irakasle bezala, historia irakasle bezala, eta gero beste bost urte egin dituen Zubizar ikastolako zuzendari bezala. Osa, Axulartik pasan nintzen Ondarruko Zubizar ikastolako zuzendari izatera. Axularren kurrikulunaren zurruntasun hori zela medio batzuoi iruditzen zitzaien Errepublika garaia, gerra, errepresioa eta frankismoa eta ondorengo urteak aztertzeak oso arriskutsuak zirela. Oso. Eta badakizuek konzertatu, ikastola konzertatuetan, gurasoek badutela pisu handi bat erabaki gordinak hartzeko. Ez dago libertade katedra olako zentruetan. Badakizute ere ikastola bakoitza egokitzen dela bere kontestu soziopolitikora. Horretara egokitzen dira. Hau da, bezeroak nundik etor daitezken, horretara egokitzen dira. Normala da, biabilitate enpresaria bilatu behar da. Bueno, onar dezagun, nire diskusio horretan momentu honetan ene sartuko. Baina, ni bezala beste irakasleok ere jasan genituen presio handiak hori ez egiteko, horrelako eskolak ez emateko. Eta 1989an Suetena, erakunde armatuak eman zuen Suetena bukatu zenean, hor estutu ziren oraindik gehiago kontrolak. Bai irakasleongan eta baita ikasleongan eta ikasleengan. Eta hor, adibidez, nire kasuan, lertu egintzen egoera. 24 ikasle, kanporatu zituzten, eta ni atzetik. Lehen esan dudanean lana galdu nuela, kontestu hortan ematen da. Zuzendaria, Jesus Etxaniz Urkidi, jeltzale amorratua. Baina, kontestu hortan, kurrikulun zorroz bat dela medio ere, oso zaila egiten da, modu aske batean, ba, garaioiek eta oroimen historikoarekin harremana izango luketen garaioiek behar bezala aztertzea. Zubizar ikastolako zuzendari izan nintzenean bost urteetan ez genuen inoiz arazorik izan horrekin. Inoiz. Ez gurasoen aldetik eta noski zuzendari aldetik are gutxiago. Gehiago esango dizut, eta bukatuko dut, Gehiago esango dizut, justu abenduan izan zen 25 ikasleen kanporatzeak eta beren irakasleena, abenduan egin ohi da, abenduak 6an egin ohi da, konstituziogunean eskolak antolatzen dira. Debekatuak izan ziren, eta abisatuak ere auzo bean dagoen Amarako gobernu zibileko zera. Edifizio horretara. Zubizar ikastolan, bost urte eman nituen zuzendari bezala, inoiz etzen inolako arazorik gertatu. Ikasle biltzen ziren, eskolak egiten dituzten, beraien eskolak egiten dituzten, eta denak, perfecto, ondo, oso ondo gertatzen zen. Orduan, bat, hezkuntza sistemak, eta funtsezkoena, ikasleek bereien kabuz laguntzarekin, irakaslearen laguntzarekin, debate guzti horiek garatzeko. Ze azken finean, historia reciente deitzaion hori,
eta oroimen historiko kolektiboak gurutzatzen diren momentu hoietan edo gai hoietan, klabea da hoiek modu amonkomunean gestionatzea. Ze, zuk azaldu dezakezu, bersio ofiziala kurrikulonak azaltzen duena, edo ez, baina izan behar da kontrastablea, eta ikasleari utzi behar zaio kontrastatzen, eta gaina eztabaidatzen, eta gaina zure kontra egiten, zergatik ez? Eztabaidatuko dugu. Hori egiten ez den bitartean, eta nolabaiteko askatasun minimo batean garatzen ez bada, ez dago ezer egiterik. Horregatik, hezkuntza bai, baina irakasleak gai horiek jorratzerakoan joan behar dira oso amueblatuarekin. Zertaz hitz egiten ari den, ze kontestutaz, eta bueno, oroimen kolektiboa bizirik dagoela. Eta azkenik transizioarena, bukatzeko transizioarena, nire historia personala. Lehen konbentatu dudana, bakoitzaren bizibideakin lotzen ez bada, bakoitzaren esperientziarekin lotzen ez bada, oroimen historikoa edo dena delakoa, beti urrun izango ditugu. Orduan, guk gazteen gana urbiltzeko modua da, beraien arazoaz hitz egitea da, eta hori horren uztardura oroimen historikoarekin egitea da. Nola egiten da? Baina egin behar da, bestela... Kaixo. Bueno, ni telegrafikoki jendea gehiegi ez nekatzeko. Bingenek aipatu ditu gauza batzuk oso interesgarri. Eta egia da Nafarroko kasua berezi izan dela. Baina alde batetik, beldurra mantendu da hamarkada hauetan. Guk izan dugu Iruñako proiektu batetarako udal bulego bat irekita eta justu ara jendea hurbildu da testigantza ematera. Bueno, ba, hor grabaturi dago, grabatu duguna. Baina hori ez daukatzen. Baina duela urte bat eta erdi gauzak ez dira hasi, inolaz ere. Nafarro izan zen, lehenengo tokia, estatuan, esobiratze prozesua hasi zela. Herriosako zati batekin. 1978an. Agian baten bati zaio gustatuko. Hortan apaiz asko parte egon ziren hartzen. Bigarrena, zerrenda, hildakoen zerrenda, 81-82ko iaia egina zegoen. Berez, liburua, mugarri badela, ez da liburu normal bat. Liburu hori, 86koa, 200 gora persona parte hartu egon zirelako. Eta hor egon ginen. Orduan, nik aipatu dut ikerkuntza, ez dut bakarrik akademia aipatu. Akademia oso interesgarria da, zeren denbora dirua eta liburutegiak ematen dizkigulako. Baina berez ikerkuntza da, funtsezkoena. Eta Katalunia eta Kordoba izan ta ondoren, Katalunia delako, Kordoba, justu garai hartan, angita zela, Kordobako alkate, oza, hiriburuko alkatea, gero, Nafarroa izan zen. Hori ezen inoiz gertatu, inoen. Berez, Espainiako Unibertsitatetan 1981-1982 hasi ziren gauzak egiten. Eta ezin da guk egin genuen bezalako libururik egin. Zeren, justu, ehunka da testigantza biltzeko aukera izan genuelako. Hori, ja, beranduago ezin zen hori lortu. Hirugarrena, zera, hilobien mapa aspalditik egina dago. 2003an azkenean lehenengo aldiz hau historikoa dela PSN-ek gai honen alde jo zuen. Lehenengo aldiz, transizioa hasi zenetik. 2003an. Eta handik hasi zen, orduan legalki, zera, gauza bilakatzen. Gure fondo kultural, zera dokumental hori, 2009an hasi zen. Bueno, aprobaturi gutxienez. Bueno, berez, Nafarroko kasu berezia da. Beste tokietan hori ez da suertatu. Bukatzeko, guk ditugun tresnak, hau da, liburu mardul eta serio hori ez duzu inun aurkituko, Baskongatetan ez dago. Baskongatetan oraindik ez dago. Gure datutegia, merezi duela hor sartzea, hemendik aurrera referente izango dela, dudari gabe zeren, gero adizkideek egiten duzten ikerketekin elikatzen da. Hori ez dago inun.
Katalunia badira gauza, eskola horrelako horrelako datu tegirik ez dute. Bakarri Galiza, baina 46an gelditzen dira. Andaluzian pizka bat, beste tokitan ez dago. Orduan, egia da, orain abiadura zea askartu egin dela, baina dudarik gabe gauza asko egin direla. Zergatik, ba, liburu horren inguruan nor egon zen? Egon ziren elkarteak, egon zen jendea, egon ziren taldeak eta berez ikerlariak. Horregatik nik azentua edo naera jarri dut ikerkuntza. Ikerkuntza on batekin, gaur egungo indarkeria, nahiz eta legeak oraindik debekatu, justizia egin edo ez dakizer, Rajoy edo Madrilgo gobernuak nahiz eta hori debekatu, hori betirako geldituko da. Testigantza horiek orain ez baditugu jasotzen, akabo, galduko ditugu, zera. Eta gero gaztediaz hitz egiten, zuk oso ondo hartu duzu ide hori, eta bueno, hemen maian aipatu da. Nik oso garbi dut, lehen aipatu dana, garai berri batetan gaude, antzinako gaiekin oso zaila da lotzea. Dudarik gabe jendea biltzen dela eta bizkada lotura lortzen duela, baina bereziki gaur egungo haien egoerara jo behar dugu. Eta horretarako, adibidez orain, Nafarroan dugun legearekin, egin daitezke gauza asko. Horietako bat egingo da. Tokian tokietako zea memorien errolda. Eta handik egin daitezke bi gauza. Bata, hor dauden oraindik mola, zea arrano hoiek eta parapapa, hoiek kendu. Baina egin daiteke, ez egin behar da, modu propositibo batean, gauza berri batzuk, egin zergatik, auzo elkarteak, laurogei, laurogeita hamar garren hamarkadetan, zenbat borroka egin zituzten. Guazen jende hori biltzera, jaiak egiten dira, bere seme alabekin, eta hori da, haiek egin dutena atzo. Eta hor jartzen da, memoriaren, oroita garri bat, zuei batu duzu hemen kriston greba izan zela kooperatiba horretata, zergatik ez hori egin. Ez bakarrik atzeraz begiratu, eta Sanjurgo eta hori, bueno, ja desagertu dira. Guazen zerbait positibo etorkizunari begira jartzera. Eta hori, Nafarroan, udalek berezkoetan dute. Eta horrein dugun udal mapa, zera, horretarako bikaina da. Zeren, izan dute, memoriaren zeatokiak jarriko dira. Gartzelak izan ziren, akertak izan, bueno, hori ondo dago. Baina zergatik ez egin, oza, potazaz, egon ziren, eta guazen horretaz horritik garrai bat egitera. Hor da, askatasunaren aldeko, aipatzen dut. Ez giza eskubideen kontra edo aldeko kriston nazmen bat, askatasunaren aldeko ekintzak egin daitezke. Norekin, bueno, ordu de familia. Jendea berreskuratzeko eta bere lehenengo memoriaren puntua badekizu zein da, nik klasean ere ikusten dut. Jendeak ahaztu du langile familiko kideak direla. Aldera zen, baina zuek langile familikoa zarete. Ez dute horren kontzintziarik ere. Hor dago gakoa, gaur egungoa. Bueno, barkatu. Bueno, baino... Bai, aldi berean, bueno, Nafarroan egiten ari birenak oraintxe bertan ere da, joe, egia san, postekoak, bueno, diren gauzak izan da, baino, jo, Iruñan ari bira jartzen, erail zituzten guztien etxeen aurrean, ba, plakak, ez azteko, hor bizizan zela, erail zuten norbait. Eta Merced kale osoa dago, ba, plakaz beteta, eta herrietan ari bira egiten. Gauza horiek, bueno, hemen berradaz dire egiten ari, baina han ari bira orain, ez hori da, orain dela gutxiko kontua. Egia da, 1978an, han izan zela jendea ausarta, egia esan, ausarta. Egin genuen, bai, liburu gura, jende askoren artean, eta gure gurasoak ere, atera zituzten aitonak eta osabak, beren eskuekin, eta ausartak izan ziren ere. Zeren, giroa etzen beraien alde, Baina hori izan zen baitare gizon bat, oso ausarta, Jose Maria Jimeno Jurio, berak jarri zuen martxan gutxienez, intelektualki, bueno, eta datua jasotzen eta liburu gura, Eta Jose Maria Jimeno Jurio mehatxatu zuten, eta bere gauza batzuk kajoian geratu ziren.
ezin izan zirelako azaldu momentu hartan. Egin ziren gauzak, baina, klaro, ginen momentuan. Eta gauza batzuk, bere kajoian sartuta atera dira, asko zere beranduago. Eta botilen kanposantua agertu zen, orain dela, 7 urte gutxi gora bera. Bere semeak aterazun handik. Han gorde zuen, zen hangoek, en fin, bueno, han zeudenek, mehatxastu zuten, bere semearen kontra ginen zutelako zerbait, ikastolera joaren zirelako. Eta orduan gorde zuen kajoian, adibidez hori, ez? Ba, eskabamendiko kartzela haren ondoan zegoen, ba, komposantu ez legezko eta eskutuan zegoena, azkenean atera da ere bai, baina gauza asko orduan ere ezin izan ziren egin, gero, bueno, orain gauzak aldatu dira. Eta, bueno, ba, jende ausarta, egia esan oso ausarta izan ziren momentu hartan, gauz jende horri esker egin ziren gauzak, eta orain, ba, benetan, gauza asko zer beste etapa batean gaude, eta gauza gehiago ari dira egiten beste modu batean, eta beste generazio bat nik uste hori importantea dela, zen ari ginen komentatzen ez, ba, pixka traspaso horren falta, eta bueno, ez da, ba, gure adinekoa gara, orain sartu garenak, ez garrera sobera gazte, baino, bueno, baino izan da, ja, gure gurasoia hil dira, eta orain gara, ba, ilobak eta bilobak, eta, bueno, hor kompromiso hartu dutenak, eta hori importantea da baita ere. Bueno, jende, eskerrik asko etortzeagatik, zeia 8:00 pasatu gara, beste baten gehiatu berko dugu, eiteko, segitzeko.